Gaurkoan, ekuazio sistemak ebazteko hirugarren metodoa azalduko dizuet. Alegia, laburketa metodoa. Har dezagun adibide bat eta ebatz dezagun urratsez urrats. Esaterako, -lau isa gehi i berdin hogei. Eta 6 isa ken bederatzi i berdin 0. Lehenik ekuazioetako koefizienteak prestatuko ditugu. Hau da, ezezagunetako batek bi ekuazioetan koefiziente bera baina aurkako zeinukoa izateko prestatu behar ditugu. Horretarako, ekuazioak zenbaki batez biderka ditzakegu. Gure kasuan, iren koefizienteak berdinak eta aurkako zeinukoak lortzeko, lehenengo ekuazioa bider bederatzi egingo bagenu, hemen bederatzi i lortuko genuke. Minus bederatzin iren berdina, baino aurkako zeinukoa. Beraz, biderka dezagun lehenengo ekuazioa bederatziz. Bider bederatzi. Hau izango litzateke sistema berria. Bederatzi bider lau isa, minus hogeita hamasei isa. Bederatzi biderri, gehi bederatzi i. Eta bederatzi bider hogei, 180. Bigarren ekuazioa dagoen bezala utziko dugu. Berdin 0. Jarraian, ekuazioen arteko batuketa egingo dugu. Hau da, bi ekuazio hauek batu egingo ditugu. Minus hogeita hamasei isa gehi 6 isa, minus hogeita hamar isa. Bederatzi i ken bederatzi i desagertu egiten da. Horregatik, lehenengo ekuazioa bederatzigatik biderkatu dugu, hau desagertarazteko. 180 gehi 0, 180. Lortutako ekuazio hori ebatzi egingo dugu. Ebazteko isa bakandu egingo dugu. 180 zati minus hogeita hamar. Eta emaitza minus 6. Isaren balioa minus 6. Jarraian, lortutako balioa hasierako ekuazio batean ordezkatuko dugu eta ekuazio hori ebatzi egingo dugu. Beraz, lehenengo ekuazioa hartuko dut. Minus lau isa gehi i berdin hogei. Ordezkatuz, minus lau bider minus 6 gehi i berdin hogei. Minus lau bider minus 6, hogeita lau. Gehi i berdin hogei. Iren balioa hogei ken hogeita lau. Minus lau. Beraz, soluzio bikote hau izango da hasierako sistemaren soluzioa. Orain zuen kontura, ekuazio sistema hau ebaztea laburketa metodoa jarraituz.